Atzo pasau intzinean. A ver, ez nintzen beste pasau. Te ba, Además ba. de la organización. Osa, izan leike lotzati borde. Ah, pues perfecto. Baina, Pero, de récord kontaukos. Es que hori aurrekoan galdetu zuazten eta baietze zanean eta gero me echaron la bronca un poco. Enterauga superondo pasatzo zuela, oza. Ai, super ondo. Horren atzera jutia dala juergara jutia bezala. Total, negozioa apunta horren urtean, palakin pasatzen jaten, oza, ninago itxuta jutia pelotara eta emotia danakin, eta claro, pala batzutan eskapa gutxa jaten, bai, orduan... Ai, ya me cuido, poco- accidente. Era un poco peligrosa. galdera pozoitxua da. Aurten ez. Aurten ez. Ze generotako biopika uste duzu izango zalo zuena? Neria. Ze genero. Komedia, drama. Neria komedia, porque me vidas un circo. Jaixetan Vale. eukido zuia drama ikedoz. Bai, bai. Kontatzeko moduan hemen. Ordu erdiro. Zera doia zure bixamonian? Ba, bastante ondo. Sorprendentemente. Eta mabi urte betetzeko. Eskerrik asko, Andrea. Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Bueno, zuek eskerrik asko etortziarren, Sartadiako bigarren denboraldiko 3. atalera, guretzat da kriston hori hemen egotia, lehenengo eskerrik asko xaxauri, ez dala xau-xau, lagatziarren eta, bueno, onartzian gure aukera hau, eta zuei etorri izatelako, eta ez dakit ando zuzen moduzaren. Ba, ondo, berotuta, aldatu dugu platua, hor kriston bero eitzen da bela, Zindo zuei imagina, zelako hori haitzen da ben, txosnagunera, baina, bueno, behintzat jendia daukogu hemen, orduan. Ez dakit entreteniduko da zaten edo ez? da pixkat impactantia, orduan, urduri jartzen baga, ulertu meze. A ber, nik uste ja urduri itxasuna juntan. Ni nago super urduri, ze moduz jaixak ando Ba, bixamonia? ondo, ez. Egisa esan da nahiko lasai, nahiko topera, azkenengo gunak, bueno, txosnagunia eta herrixa dago jendez lepo, orduan, ba, Oizesa, oso gustora. jendiz lepo. Andrea, ze izan da momentuz jaixetatik geixen gustau jatzun ekintza, kontzertua, ez dakit. Bua, uste dut izan zala zutargikin atzo kamerinuan egotia. Ze, kriston barriak botan itxu, baina otro nivel. Eta bestela gaurko txomingero bazkaixa, baina gero ziztia botatzera junaiz, porque no ma fatal. Eta gidoia errepasatzera, be bai. Eta bixamonia, zeka, nik esan dutut ondo nagola, baina zure bixamonia zela doia. Ba, ondo, lehenengoan askoso kerrau, baina ondo, desente. Osa, Atzo- nizateko, atzo mozkortu nintzen. Atzo pasau intzinean. A ber, ez nintzen beste pasau, baina gauzia, zure kubata puta hori. Bai, oin, arazoan nintzen bian naiz. Ez que zoan superrona, orduan, ba, eran Matematek sinisten dago ez, ezta? Eta zela doia zuen bixamonia, Ondo ez dut erantzun biak. kri, eskerrik asko, bueno, bai. Parte hartu. Ikusten da bixamoniak indarela. Iratik esaten dago bixamoniak indaola. Nire barriakuak dare fatal, oza, dare destroy. Bueno, ba, Ez? Ah, bale, ondo darela. esan leike, Bergara momentu honetan jaixetan murgilduta dagola, baina munduan badabiz gauzak gertatzen, orduan pasau da? gaurko 5 lerroburuak ekarriko Venga, ditut. karri, kontau. Lehenengoa da, bueno, dakizuen bezala Palestinan aldeko flotilla ba, berriro itxasoratu zen, eta, bueno, ba, atzo Euskal Herrira buelta hauzian, eta 4 atxilotu egon dia. Super fuertia, oza, otro nivel, movida urana. Bueno, atzo egon ginen bideoak ikusten, eta jasarpen poliziala Sin más, es que... izan da bastante bai. jebixa. Eta gero, bueno, 4 atxilotu zituen, baina beste pertsona bat eraman zuen Bilbon erietxera, digamos, eta, oza, zoatzen lurrian botata, oza, da, lo... Bai. Oza, putos desgraciados, punto. Vamos a dejarlo ahí. Bueno, bestalde, hizkuntza gutxituen irakaskuntzarako estatutua agindu dau Frantziako hezkuntza ministroak, orduan, ze uste duzu, aurrera pauso bat dala Frantzian euskeria, bueno, ba, onartzeko, azterketak euskeraz eitzeko, zela ikusten dozu. Hombre, a ber, nik uste dut, legalki izan dugu, negotia olako zeo, dala superimportantia, baina gero ez dakit zenbaterainoko aldaketia egongo dan. Eta hori, ba, ikusi arte benetan ondo, nik ez dut sinisten ez ebe. Bestalde, bueno, dakizuen bezala, gure, bueno, ba, medikuak jarraitzen dabe greban, geroz eta, bueno, ba, arazo gehiago sortzen ari dira, gugare guztiz medikuekin, da super zilegi greba eitxia. Zuk zetara uste duzu darela agintaritxeak itxointzen? Ados jarriko diagunen baten, jarraitzu bedago itxointzen, ez dakit, ebakuntza bat. Ez que, bakizu,
nire ustez, ere izio ze fuertia paso arte ez da bezierrin behar, baina ze pasatzea, matza dauken ez doia zela pribauetara. Eta medikoak eta esplotu eta pribauan eta publikoan. Arrazoi guztia daukazu. Totalmente. Bestalde daukogu, nire ustez, azkenengo gunetan, bueno, aurreko astetik ona, da pasada bat eguraldixak zela aldatu da ben. Osea, aurreko astean genden plumiferuakin eta ontsen gare sandalietan. Ze gertatzen ari da, aldaketa klimatikoa. Eski gero normala gaixo, baina, karo, ezin gagun behikura, porque gero bandare, oza, digamos. Baina ez da normala, zelako, ez dakit bat batean egon zinotenok, kriston hotza pasau ginen, eta oen gare urtzen, osea, ze da hau, indignada, horrekin bebai. Eta bestalde, bueno, batzuk ibal jakingo zuen, baina asteburu honetan errugbi finala jokatu da Bilbon, bai. Zuri errugbisa gustatzen jatzu? Ez, neri ez da. Baina komenta hondia da. Baina bestalde, Bergarako futboleko neskak, egon dia txalo bat, hemendik. Igual urrengoan gonbidatu bezala. Bai. Eta, bueno, atzo egon zian hortik zelebratzen. Baina, ikusi genio zen. Komerixak, gero. Sartagaia. Kaixo, la. Bueno, ze moduz doiez gaixak. Ondo. Ja, gaur, okerra, baina bueno. Hombre, eski errezakia, igarritzen da ebi egun. Egatzu pentsatzen? Bai. Bueno, batzuk ez baldin bauzu ezagutzen dauko gurekin Arrate Bergara, bera tuterarra, baina bergararra, osea da bixak, nafar eta euskalduna bergararra danetik, pelotarixa, psikologoa, bai. Eta 2017an irabazi zinuan zure lehenengo txapela. Bai. 15 urtekin. Bai, hori da. Zela izan zan hori? Bueno, irabazinean hori da, Zornotzan lehenengo txapela. Hori, bueno, promesa mailan oraindik, gero elite mailara egon izan 2019an. Eta hor jokatu neba lehenengo aldiz, mordua jenden aurrian. Eta hori bai izan zen, izugarrixa. Eta ezin sentidu super responiu da, eske, hando izan gatena, niretzat da flipantia eta bastante imponitzen dau, hemen egotia jendia zuri begira, imaginatzot partido baten geixau, ez? Bai, a ber, azkenean ez dakit oitxutan nago, dentro de todo, pelotan jokatzotenian hori jendia egotia ikusten, orduan, bueno, ondo eruatot. Osa, igual berba itxen zai hau pentsatzen jar, baina pelotan hori txikitatik jokatu izan dut jendean aurrian, orduan bai egisa da telebista dagonia pixkat ezberdina dela, baina, bueno, ondo. Esan aldo guzu ja pizkatxo bat oitxuta basarela elkarrizketetara eta lan, ez? Bueno, a ver, sin más, bergaran ez, baina... Bueno, bai. gaur herrixan jolasten dugu. Ja. Arrate pizkatxo bat zu ezagutzeko, Bai. ingotzugulako galdera askar batzuk, bale, orduan. Lehenengoa da zela definitzen dozun zure burua. Bale, esango neban alaixa eta langilea. Bale, primeran. Eta zuk pertsona bat lehenengo aldiz zuri ezagutzen dotzunean edo zuri ikusten dotzunean, ze sentsazio uste dozu sortzen dabela edo sortzen dozula? Nik? Bai. Ostia, ze zaila. Ez dakit. Nire ustez pixkat xai ematen duzu. Zer batot? Lotzatixa. Bai. Bai, en plan, ez dakit. Que gero ni palo, baina... Ja, nik esango neban bai, pizkatxo bat. Batzutan esan indoste, como hasieran igual que parezco más borde de lo que soy. Borde ni de palo, o sea, borde... Yo que sé, no sé. Osa, izan leike lotzati borde. Ah, pues perfecto. Baina ez da gero benetan, ez da erreala. Ja, bai, neban esango, igual bai. Zure lagunek definitzeko. Eta azkenengo galderia da, emakume bezala, zaila izan da pelota munduan toki bat eitxia? Bai. Osea, bera, azkenean pelota bai da kirol bat oso... urte askotan zehar egon dela como muy masculinizado. Osea, emakumien presentzia pelotan oso basua izan da urte askotan. Eta, bueno, oin pixkat bai gabiz lortzen gure tokisa itxia, baina azkenean, ni txikixagoan itzanean, ez zeren erreferenteik, osea, txapelketaik bez, neskaik bez, beti bakarrik egon naiz bai tuteran 15 urtiak bakarrik egon izan beti entrenatzen, neska bakarrak nintzen. Eta gero Bergaran bai Reyes Azkoitiakin elkartu nintzen, eta hor aurkitzu neban pixkat nire lekua, baina gaur egun daukogun espazioa lortzia bai zaila izan da. Bueno, galdera hau ez dago eskaletan, baina oindala, ez dakit zemagarren Natalian edo komentau ginen, emakumezko, osea, pelotan, emakumezkoen erropa linea bat edo sortu debela. Bai. Hori bezak izan, eske, ni pila bat emozionau. Hombre, eske, zuek estrenau zinuaten gainera. Polemiko, Ez? Bai, ze ba?
Bueno, Bueno, gero off the record kontaukozko. bai, bueno, horren inguruan... Bai, kontau. Osa, pelotan beti jokatu izan da urdina eta gorrixa, Hori da. eta guri aldatu inzozkoen eta jarri zozkoen la rosa. Zeba. Bueno, Zeba, decisiones ba. de la organización. Sorpresa. Ez dakit. Orduan, bueno, bai, eta aparte, taiak, arropa bera be aldatu inzan, eta, jokatzen du, maila batzuk bezala dian praka batzukin, eta, ez daukou erabaki asko horbez, orduan, gustora nago arropa horrekin egixa da, baina aldaketa hori bai egin zan. Ja, Ja. eske, claro, ez dakizunia nolako gauzak zatezu aizelako ondo, eta ja, baina gero horren atzian dagona. Bai. Bueno. Denboraldi honetan, daukogu atal berezi bat, Andreak itxen da bena dala Superpop. Orduan, Andreak... Superpop zan aldizkari bat, oindala ja urte batzuk argitaratzen zana, eta bertan, jende famatua gertzen zan, ez dakiz, eta horregoten zian test batzuk, mitiko. Ze gustatzen gatu, ez dakiz, eta orduan, erantzuten baldin bat zinduan, geixen A, zinan perfil bat edo lan. Orduan, Andrea jungo da galderak itxen, eta aukeratu diozu bi horren artean. Eta gero, ezagutuko dugu zure benetako personalidadea edo perfila zein dan. Osea, da pelotan inguruan, bale? Bale, orduan. Bai. Bale, lehenengoa, partido eguna da, eta aldagelara zartian ze da itxen dozu lehenengo gauzia. A, tako ikonegena jarri, konzentrazio maksimuakin, edo B, musikia topera jarri, altabozian eta lagunekin dantzain, edo zure bikotiakin. A, edo B. A. Bai. Bale, begarrena. Pelotia aukeratzeko orduan nolakoa nahi xo duzu. A, pelota motela tipo ondo kontrolatzeko zuk, edo bat asko botatzen da bena. A. Motela. Bai, eskaner. Behin partidua zita, A, pelotia gogorreman zure aurkari xanekatu arte, edo B, dejadatxoren batin, paketenga juegon. Claro, depende, beste. A, B, bai. A, osuz. Ja, perfila ze gaizki. Ez. Ja badoia zehazten. Bale, laugarrena. Zure bikotia partidorako kriston kagadi itxen da, eta zuk zeitzen duzu. A, bizkarrian kolpetxo bat eman eta lasai, en plan, venga, dano artean ingo, edo B, pixkat dramatizau, baina gero esan, lasai. Ez, A, B, bai. Home, eske B... Que legal. Ezin dut esan bez, B. Baina... Bai, eske jodi dutxon botzu. Ez. Bale, eta bosgarrena eta azkena, partidua irabazten dozue, eta nola ospatzen dozu. A, kuadriakoekin afaldu de lasai, edo B, juergia bota merezi dozulako. B. Aldatu indau, azkenengoa B. Daukogu lau A, hemen gaur gare hiru momentu honetan. Arrate, Andoni eta Andrea. Ja. Venga, eskerrik asko. Estan dozimaz. Bale. Txalo. Zuek ez dago eman barre guria. Euske, a ber. Zozamian, ebat. Bale, zein da orduan arraten personalidadia? Klasik pelotari. Buruakin jokatzen dozu, lasaixasa eta kriston estilua daukazu. Frontoian zein bizitzan ondo pentsatzen dituzu gauzak zehozer erabaki aurretik. Zure lagunek badakitxe zugan konfiago alde bela. Oso ondo. Superpolitxa, bai. Oso ondo! Bai. Arrate gaur, test hau eta gero, Vale. dugu berba pixkatxo bat bixamonian inguruan. Hortan nahi dutzu galdetzia, zu bergarar bezala, zela bizi dozun jaixak, zemuz doiaz jaixak, zemuz doia bixamonia, juergan elkartu gaz, kenengo gunetan, Ja. zela doia bixamonia. Euki dozu. Bai, pixka bai, baina gaur okerra, guatzo baino. Gaur okerra? Bai, eta atzone bale beste eran. Eske batzutan... Bai, eski pilatu itxen da, bi horretakoa. Ja, batzutan ez traizionero. Zuretza ze izan da potentia haua, ostirala edo zapatua? Ez, ostirala. Ostirala. Bai, osea, bihar partido daukat orduan atzo. Ai, behitu, nos viene. Non daukazu? Hemen bergaran. Badanok arrate ikustera bihar bergaran, hombre? Pankarta bat eruango jau. Hombre, baietz. Ondo. Zein Eta kontra. arrate, noiz baitz juntza partido bat jolastera, No, mozin dut xamoniakin, barkatu beti. Ez que, No entiendo zuek, los tiempos. beti bezala, zeinen kontra. Osea, kanpokuak dira, Ah, barduan goa muerte arratekin. Hori. Bai, Ez da, dauko oin- bergarako finala bihar. Hemen. Vale. Katzot, laukizeko neska baten kontra eta beste dago izuetakoa. Behitu. Zordutan da, Zeiter ditan. zitertan. Bai. Oso Ostia, ondo. bazkaixa eta gero... Ja, noia bazkaira, tío. Osea, logo hormontau kristona. Bueno, Eso lasai, tatu. partidua irabazi, Gero. eta gero erromerixara etorri hona eta tablaura igoko. Hori, esan dozta zuena. Claro, celebratzera. Bai, total. Claro, baietz. total, Venga, behar bai, juerga. hasta. Claro. Eta hoi, nina gotena jakitzia da, Bai. noiz baitz juntza
partido bat jolastera bixamoniak. Ja, ez que hori aurrekoan galdetu zozten eta baietze esan eban eta gero me echaron la bronca un poco. Baina, Eta? berra, bada, que Bai. Osea, amistoson baten bai. Osea, partida importantia bada. Baldin bada final bat ez. Ez, hori. Bestela. Baina eske batzutan igual, tipo, juteza zehozera hartzera eta ez dozu eraten, ez zebe, baina urrengo gunean ja ez, Ez. zehozera hartzera esan dut, bai, tipo, dantzatera pixkatan, baina gero ja esnatzen. Egun horrek dia txarrenak. Ez atozula gaur bueltilla bat azkenean. Joiz ez da hueltilla bat, eta zuko zondakizu hori. Eta zuk bixamonian dako baukozu remerixoren bat, hau da, esatozula, bueno, adibidez, nik resakian dako du bixamonian dako beti ensaladia rusa. Ni de palo, Beti. ni de palo, buah. A ber, zobakizu, gainera bero honekin zondo sartzen dan fresko. Ke ba. Nik zino. Zu baukozu zehose berezixa. Osea, ensaladilla rusa ez. Ez, ando, Ni de palo. baina jende pila bateke, baina nik ez dut ulertu. Ja, ez, baina ez daukatola ura eran eta aguantau. Siesta. Ez dakit. Osa, siesta izango zan Bai, zure, bastante osa, baina ez daukat ez ebela. zure remedixua. Ez. Vale. Ba, nahi dutena jakitzia pixkatxo bat, zela zizinan pelotan jolasten, amaost amasi urtetan arte tuteran bizi zinan zu. Bai, hori da. Eta tuteran hasi zinan pelotan Bai, jolasten. bai. Nundik dator hau? Bueno, osea, nire aitza eta nire nebak jokatu izan deme pelotan urte askotan. Bueno, aitor nire nebak oraindik ibiltza entrenatzaile bezala Bergaran taola. Eta tuteran zeuan klub txiki bat, deitze zala eraso, genden 20 guztira. Eta... Hogei neska edo... Ez, 20 pertsona. Ez, Eta esan zu- dau bakarra zara. Eta zu bakarra. Bai, neska bakarra, bai. Eta zer moduz, bueno, hori gero erantzun. Bai, bueno, hori, osea, ebil nintzen horre, 15 urteeta berta, zen nintzen, ez dakit, 8 urtekin edola, o 7, ez dakit, baina oso txikitatik beti frontoian, eta gero ja Bergarara etorri nintzanean, bai, hori ja txapelketak sortu zidan, bueno, de hecho urte bat, egon nintzen Palas entrenatzen, hemengo batzukin, eta idoiakin eta hori, azkenian pelotan ibiltzen gineanak, gero, bagenekigunez mutiekin ja ezingo ginela jarraitzu jokatzen 15-16ekin, bazte ginean Palas. Eta hor, hori, ibili nintzen Palas, nekixen frontoia nahi nebalan jarraitzu, baina eskuz ezin nebala, eta justo hor hasi izan emakume master kapa, esan dana bat txapelketa oin, igual garrantzitsuena edo, eta hor ja palalagan eban eta jarraitzu neban pelotan, oza, eneban laga, guztiz. Eta, ze moldak, bueno, a ber, pelotan evidentemente bai ondo moldatzea, baina paliakin ondo moldatzea, eske, gure herriako bat, falan zebilen, eta isa, bueno, oza, hau jai zeban, eta... Bai, ja, aroak, bai. Eske, kriston besua hauka, oza, Ja. jotzue mina, no? Claro, eske niri palakin pasatzen jaten, oza, ninago itxuta jutia pelotara eta emotia danakin, eta claro, pala batzutan eskapa gutxan jaten, bai, orduan... Ai, ya me cuido, es accidente. Era un poco peligrosa con la pala. Es que normal, Bai. normal. Orduan ja gero... Bueno, zula, zai, Andrea tania jartzen Enitzen oso apala ona. jolasten, Egin die palo, es que... eta ez dakizela bukatuko geni bat. Frontenizean bai pasatzen jate, oza, batzutan emoziona gutxen ez eta solta gutxe dute... Oza, mal, bai. Andrea, zu jolastu duzu noiz baitz pelotan, palan... Txikitan pelotan, frontean paseu txuten ordu danekin, bai, baina... A ber, niño izan izan una kiroletan, oza, Ni bez. a mi no me... Guri... Osa, Que berbaitxia. berbaitxiana, Bueno. holako gauza. Gure parti bat komentau. Bai, Bueno, nahi bozue. bai. Super divertido, zen nolaz dugu. Ja. Zer ulertzen, Eta claro, zu askotan jolasten dozue jaixetan, oza, oin bergarako Bai, jaixetan, da. San Ferminetan, zela izaten da hori, oza, Ja, bai. claro, justo, igual San Ferminetan esatu zu, esa horkua, bueno, mela zu da, baina bergarakoa izan da, eta bergaran... San Ferminak justo. Claro, Bai, oza, udan eukitzen ditugu partido asko jaixetan taula, eta hori, oza, kriston ambiente egotena eta oso guai egoten da. San Fermietan jokatu izan dut, bain dala 2 urte, oza, urte batzutan bai, eta, da, increíble. Bai. Bergaran zaila guai txekat ondo jokatzea, ez dakit presiño gehiagokin jokatza, Claro. baina bai, jaixetan ez muy guai. herrixan azkenian, ez, Bai, presiño... Bai, errixan ondo jokatzea, oso, bueno, a ver, espero bihar, Eta baina... olako egunetan tipo jaixetan eta jendia goten dala, bueno, edo juten dala ikustera Moskor, zela, osea, errez aguantatzen dozu jendia oiu. Bai. Neri me gustatzen Emotiva? Ba, behitu, bihar pakuntau zuek. Bai, En plan, etxian abisa, unik ez dena nahi, baina arratean ima buian. Bai, gainera hori asko notatzen da, juteza mutilen parti bat ikustera eta ambientia askoz agresiboa izaten da. Total. Baina gure partidotan, bueno, orokorrian publikoan notatzen da desberdina dela, osea, orokorrian eguneko handixa da
o umiak, o gurasuak, osea, ez dagoten 25 urteko gizonen kuadrilla bat, bueno, gizonako mutien goria gara. Txilixoka, osea, desberdina da. Orduan, ba, ez da hain, baina ala eta beneri gustatzen jat. Eta zein da jokatu duzun partiek berez izena edo, en plan, emotibuena zuretzat? Vale. A ber, jokatu neban, bueno, nire partidu importantiena izan da hiru hiriburuak finaleko txapelketako finala, izan zala oindala 2 urte terdi, Bilbon jokatu ginula 3.000 pertsonen aurrian. Ostia, Bai, eta izan zan, ba hori, como un hito super importante guretzat. Orduan, osea, ezin nire gaitxik, baizik eta Ja, danontzat. hori da, ba, zeukan por la representación eta por lo que suponía emakumientzat. Eta hori izan zen, ba hori azkenean badakigu jendia etortzen danean ikustera etortzen dela, ba emakumezkoak eta pelota apoiatzeko ez niri zehazki. Orduan ez dut pertsonal bezala hartzen, baina bai izan zen oso importantia. Orduan igual hori esango neban. Ostra, horrek bai imponi da bela, 3.000 pertsonan aurrian egotia, oza, zu nerviosa zen den hemen, 500.000 pertsona darel, eta 3.000 pertsona, ostra, eta gainera hor, ez, oza, responsabilidade hori, irabaztea Bai. dozu. Eta nahi duzula eman zure honena eta Bai. igual bepresio horrek ez dutula lagatzen. Bai, askotan izaten da, oza, nik uste emakume bezala be oraindik daukogula pixkat sentsazio hori oraindik demostrau biogula. Oza, orduan igual irtetzeza jakinda, ba, erakutsi biozula dagolako jende asko igual lehenengo aldiz ikustotzula. Eta igual hori bai, baina gisa da jendia agonian, oza, puntu batetik aurrera ja enteratzen, oza, balin badare 500.000, oza, esan nahi dut, ja eratzen da momentu bat esala fijatzen eta orduan ja... Igual raru hau bitxe jaten, COVID garaixan jokatzen ginoanian jende barik eta telebistakin, hori era hori era más... Ja, más heavy. Bai, Ez daukazu apoio hori, ez? Ez que, joa. Bai. Eta, bueno, pelotarixa bakarrik ez, entrenatzailea sabe, bai. Oindala, ez dakit urtetxo bat, gutxi gora bera, Bergaran talde bat sortu dozue, Bai. emakumeak pelotan jolasteko. Zelako esperientzia da entrenatzaile lanak eitxia? Se enterauga superondo pasatzeo zuela, oza... Ai, superondo. Entrenatzera jutia dela, juergara jutia bezala. Total, negozioa apunta hurren urtean. Ondo, promoin. Azte hartetan. Aste hartetan elkartu zate. Bai, zazpiretan. Bai, ba, muy guai, apunta zianian, superondo. Osea, nik bai entrenau izan dut jendia, osea, baina umiak esan nahi dut Donostin ikasten eban tola, baina hori, bueno, aparte geixenak mutikoak ziala, osea, mutiak ziala, que bebai gustora noski, baina beti neskak ikustia, ba, beste, ez dakit, ilusio bat itxotzu. Eta esan zebenian apuntatzeko, ba, azkenean taldean gare 8 bat, eta hori, ba, gainera nire dadean zerakuak, eta ez dakit, ez muy guai, superondo pasatzen dugu, eta ikustia bereiek, ba, igual, inoiz pelotan jokatu barik, eta animatzia, o igual batzuk bai aurretik, baina animatzia, ba, super guai. Etorkizuna dago? Bai. Bai. Hombre, enterauga zehose badauko zuela hor. Ideiak bat. Baten bat badago mendik. Hombre, ikusi hori da, tipo, lanko dago, vamos, zitsa igoitzen dala. Ez da bingo spoiler, porque ez dauko bitxita, baina... Bueno, baina zehose badator. Laster finala da. Lantzen gabiz. Bueno, ba, bihar danak animatzera zuen entrenatzailea, Hori da. A ver si es verdad, guapas. Ez edo txarangarez ikustia. Bestela lasa, Eta onja pizkatxo bat nostalgika jarritxa. Vale. Ze esango zotzasun zure txikitako arratei oi momentuan? Pelotan hasi zan arrate horrei? Osa, nik uste berak be, zebala sinistuko nire palo lako zoze biziko zebanik. Orduan, zango notzan, ba hori, sinistia, berangan. Akordatzen naiz, osa, nik daukat anekdota bat dala, parkatu. Bastante graziosua egon ginean, ba hori nik nuzkanian, ba ez dakit, 11 urte dola, etorri zan pelotari profesional bat txarra bat emotera titin. Mitiko, no? Bai, riojano bat, bueno, mitiko igual ez toz ezagutuko, baina, bueno. Eta ni neuan justo lagun batekin eta galdetu notzan, berak uste zeban neskak profesionalak izango ginean egunen baten. Eta, claro, bera gainera bastante, bueno, ideia itxixekin edo. Horlagako. Eta tipoak geratu zen flipatzen. Ez que akordatzen ez, que se quedó en plan, diciendo, esta cría, esta... Esta niña que me está diciendo, Total. ¿es? Eta ba, bizi izan ditugun gauza danak, de jutia partidoa zakotan mutilen kontra, mutila irabazi eta superasarre, aitxa, porque neska batek irabazi dotza. Ai, txika, superalo. Jo que se, o bizi izan ditugun, ba, sako komentario esatot nik, eta nire alboko pelotari danak, Ba, guzti horren gaitxik, ba, hori, ba, esango notzan, ba, jarraitzeko aurrera, konfiatzeko eta helduko dala
momentu baten, eta heldu da, así que... Claro, guai. baiet. Ke Eta lehen, oso ondo, txalo, lehen zu komentau dozu azkenian, Reyes izan zala bebai, Bai. zuretzat referente bat azkenian, eta zui lagundu zotzula bebai, eta gaur egun Susa bebai, ez? Referente hori, Ja. hemen ikusten ditugun eskatilen dako bebai, eta hori politxa da. Bai, a ber, askotan kostau itxejat sinistia bezala, osea, gainera da testu inguru oso ezberdina. Osea, nagonian bergaran, ez dakit zer esplikau, nire egunerokotasunean ez dut notatzen ezebetan nire palo, osea, juten naiz lanera egunero, eta daukat bizitza supernormala, baina Ja. gero egisa, igual eltzeza final batera, eta ikusten dozu asako ume, bargazkixak eskatzen olako gozak, eta esatu dozu, Ke pues, fuerte. ez como guai, ez nire gaitxik, baizik eta beraien gaitxik, oza, nitxik izan izanian asako eskertuko neban olako zeu zeukitzia, orduan, ointxe be igual niko 24 dauzkat, baina jokatzeu 16 urteko neska batzun kontra, que dauzko bargazkixak beraiekin, beraiek zeuzketenian 9 urte. Ja. Osea, da, como... Erentzat bai evoluzio bat da. Claro, hori da, orduan, ez dakit, alde hortatik karrotasuna be, oza, beti humiltasunez eta asko sinistu barik bez, baina... Bai, bai. esan nahi dut, Bueno, la baina- fama, momentu baten No, bai no, tiene no. que llegar, Baina esan nahi dut, que bai momentu batzutan esan biozula joe, bai lortu dugu eta Totalmente. guai, osea, ondo, Total. oraindik asko dago bai itxeko. Bai, bai, argi dago. Esan nahi dut, que gero barrutik be gauza asko dare ez dianak esaten, baina landuko dira eta hobetuko dira, ziur. Bueno, arrate bat, denboraldi honetan daukogu galdera pozoitxua, Bien. vale? Deitzen da. Eta da, gonbidatuak Aurreko gonbidatuak idazten dabe urrengokoak. galdera bat urrengo gonbidatuako. vale. vale? Idatzi duzu. Orduan, Hori da. aurreko, Ez ezazu kontau, aurreko atalian, Sorpresa. hau da Eskat. sorpresa. Vale, vale. Aurreko atalian egonda Maite Garmendia, vale? Vale. Bueno, kasetarixa, gaztea irratiko esatarixa, eta berak lagadau galderatxo bat, galdera pozoitxua da. Vale? Ke bien, ke Eta bien. saiatu biaga, zintzotasun guztiakin erantzuten, orduan, ordoko kutxa, irakurri altuan, Jendeak jakiteko zindan eta gero, bukatzen dugunean, zuk idatziko dozu Ke horror. urrengo gonbidatuan dako galdera bat. Vale. Irakurri altuan. Vale, venga. Jaixetan leku publikoren batian egin dozu gaiztokeririk? Oin da, atzo, hemen. Oi? Ez. Aurten ez. Aurten ez. Fuerte! Baina, esan nahi dugu bainez. Ondo salbauta. Ondo salbaudo. Bai. Ezin dugu esan zer. Zela? Ezin dugu esan zer. Ez. Osea, ya Bueno, gero- No, Vale, nos vale. te lo compro. Vale. Vale, erosten dugu. Baina gero se viene tercer grado, chaval. Baina Andrea, nikoin zuk? galdera enbio turren guai, no? Andrea? Ah, vale. Zuk? Bai, tazuk. Bai. Ja, baina... Kamerinoan. Baina erantzuna... Kamerinoan ez, Mercedes. Baina erantzuna- Leku publiko baten esan dau galderiak. Hay que justificar la respuesta. No. A ber, leku publiko baten zehose holan itxia, adibes da txixa itxia. A ver, Aldo, Orduan... por favor. O sea, Ez dago espezifikatzen. Ba, Orduan nik bai, joder, a ver. es que, o sea, con el juego que estaba dando, Claro. es que me cortas las alas. Me la he jugado. Ba, bueno, Ikusiko dugu bihar, a ber. Bihar zenbiozu. Bihar badantza, Iñarro Vale, Berixan. Ba, arrate, egongo ginean zurekin, 5 ordu berbetan, nik uste dut argi geratu dela esala lotzatixa, Ni epal. bordia bez, osea, argi geratu da. Ez dakit, anima hau nahi dozun jendia bihar partidua ikustera, Bai, claro. zer azkenengo mesutxo bat, Bai, hori, bihar nahi gozu etorri, Bergara iriako finalak dare, egu lehenengo eta gero mutiak dare, eta pelota partido bat animatzen basat ikustera aurrera ube, emakume masterkapaken ibiltzen gan normalian, orduan hori, bai bio jendia etortzian oski, bai emakumeak eta gizonezkoak be bai, porque askotan gizonezkoen implikazioa be oso importantea da guretzat, eta hori, eskerrik asko ingomitatzearen, eta jazta. oso ondo arrate, eskerrik asko. Sartagaia. Bueno, dauko gurekin hemen Nekane Muñoz, eta gaur, esan dugu nerokarriako baten eguna dela, baina bere urte betetze eguna be bai da. Eta, ekarri jau, pues, unas pequeñas decoraciones que esaten dara, evidentemente la rosa zenik aukeratu dut. Zorionak Nekane, azteko, daukogu gurekin Nekane Muñoz, Bergararra, komunikatzailea, zinegilea, Abau Komunikazio Agentziako Menua proba. langilea,
ez? Eta, ba, bueno, ilusin baitxe dozku guri nekan egotia. Hemen nekan esatzen, baina nize kontau bihotzu, ba, gauza pila daukozu kontatzeko. Ba, ez dakit. Ez? Ez dakit ikusiko, a ber. Bai, gauza pila bat. Bueno, eta bergaran da ezaguna, beti irabezen zebelako kortuak. Zebelako, ze ja ez ditu eitzen. Declaraciones al respecto. Nik uste dut egun ematen gueltauko gala. Ah, bai. Nik esperantzia baietz. Nos Baina gusta. gauzia da, ba, ez dugu laukitzen den poria esa juntatzen eta ez pentsatzeko A ber, kontua, baina. egisa da zaila dala, zubaki zurren atzian kriston lana dagola. Geixen bat idea sinuan dago lana. Bai. Gero ja Bai, bestia, bai, ba, bueno, bai. da juntatzea egun baten eta listo. Bai, bai. Hori. Ba, bueno, pizkatxo bat, arratekin indogun bezala, zu pizkatxo bat ezagutzeko publikoak, ingotzugu aldera askar batzuk, bale? Vale. Ordan, lehenengoa da, zela definitzen dozun zure burua hitz batekin. Ba, ez dakit. Urduri dago, nire ustez una Marilo. Entzuten dut emendik maite. Dago maitean, narrezka, Maite hau superrendo hitz pasa. batekin egisa zaila dala. Esango nan alde batetik extrovertido, baina lotzati xabe bai. Bale? Igual hori zen. Eta ze sentsazio uste duzu sortzen dozula jendian gan? Jo, ba, hori ez dakit. Hori jendia galdetu bako jau. Ez, zuk, ze uste Nik duzu. ze uste dute, Bai. ez dakit, uste dute gertuko pertsona bana izela. Vale. Totalmente. Konfiantzia igual bai, ez? Bale. Guztizadoz. Ondo. Eta bueno, daukogu azkenengo galderia, dala zure bi lagunek bialdu Eman dozkuen galderatxo bat, Imanol eta... Imanol eta Txomin, ze... Hori da. Baitu. Ze, claro, ez baldin bakizuen Imanol nekanek eta podcast Txomin. badauka be bai, adi spoiler da badeitzen dana, hemen dana... ona etortzia, berak daukanean podcast bat. Baina guk dauko podcasta, goienako podcastela grabatzen dugu, Eta gu- kamarak dar ez dago inor geixo, gure egoten Bueno, gaur baina berbeta. noizean behin, zela da, zure komodidadetik urten inbiada. Bai, hori begisa da, bai. A ber. Orduan, bueno, ba, zure lagunak, A ber. nahi dabezuk aurkezpen esaldi hau bukatzia, bale? Orduan, nik Prepara, esan Ez que gainera izan da Txomin. Nekane Muñoz, Bai. zinezalea, izotz gaineko jokeia ditua, Mariliendresa, eta Eta... kuriosia. kuriosia, Bai. superondo, ez? Txalubero bat nekaren dako. Eta bere lagurentzat, que eskerrik asko. Eta, bueno, Txomin Manol, bai. erakbe bai kontau dozkue pizkatxo bat, A ber. ba, drama gora, dramak bera, zuek gainera esate oso ba, zinezaliak, gustatu batzu pelikulak ikustia. Bai. Orduan, zure bizitzan inguruan, biopik bat, inbiar baldin bazan, Zera biopik bat ez dakixen handako. biopik bat da, ba, zure bizitza kontatzen daren pelikula Bai, bat. hori da, bai. Hori da. Biografia Biografia bat, bat, baina pelikula baten, zinean. hori da. Orduan, ze aktorek inbiako zeban zutaz. Hori da. Edo ze aktore gustauko jatzun, izatia zu. Ez que aurreko podcastean guk ari spoilerren horren inguruan ginen joan behar bat, aktori ez dakit zuzendari xa, zeinek gustako jaten izatea, Zeinek. nik gustat Almodobarrek itxian ere Oh! pelikula bat izango zen, Dazo. drama total, orduan, Ebizitzia ez da hain drama. ez, a ber, danetik, ez da Hay drama. que darle un toque. Ja, baina, bueno, Baina, bueno, Almodobarrek gustako jaten bai igual bera izatea zuzendari xa, aktoria, ez aktore, hori bai ez dakitela. Osa, Ai, nire ustez, Ai, Magui. ze? Belen Maui, Cuesta. Paquita Salas- Ai, igual, Maui, Paquita Bai, beitu, ba hori bai, gustatuko jate, Bai. Belen Cuesta, bai. Bez? Total. Bai, total. Nik uste podcastean esan ebale bai, Belen akinoiken bibakua. Ah, gustatzen jau. Total, bai, nos encanta. Hori igual be bai. Bai. Bueno, aukera pila Isa. dauzkogu. Eta zuria? Neria, Mario Casas, ke? Ai, mira. Bra, a ber. A ber, Ja, hori da hartu galeria, baldin- bai, hartu baldin oso, baza. oso. Vamos a Hombre. pedir, Puestos Da a zuri pedir. Andrea, ez dakit. Neria? ze generotako biopik hauste duzu izango zalo zuena? Neria. Ze Eta genero? Komedia, drama, Neria comedia, porque me vivías un circo. Tragikomedia. tragikomedia. Zebik da tragikoa. Tragikomedia bat izango zan. Zuria? Ondo dago, neria nik uste be bai, hola, komedia edo drama, dana naztota tragikomedia be bai. Ez que neri drama asko gustatzen. Neri be bai, Osa, neri gustatzen Eta zat personajea dramatizazioa egiten hiltzia, olako gauza, tipo Bueno, giro niri da asko. hiltzia ez, niri holako Neri. drama tipo beste ez dakit. Hiltzia, de Eta repente, komedia pum, be bai. aktoria agur. Nik uste gainera bai. Eta bueno, zera doia zure bixamonia? Así, Ba, bastante ondo. Sorprendentemente. Hogeita mabi urte betetzeko. Eskerrik asko, Andrea. Andreas ginoan esan biazen bakixa. Oh, es que... Mentira. Bueno, ondo dago. Ez, ba, bastante ondo egixe zen. Ostirala eta atzo urtetzeko, gaur bastante guarda izatu. Bastante Tenga, txiki. Bazkaldu kalian, Ondo. Kriston Berua. Bai, berua... Horrekin aplatan. Igandia aprobetxau egin behar, bai, Bai, eta aixetan. nik uste dut azkenen urteetan gero ez da Eta gixo aprobetxatzen irtetzen gozatzen, daugula. rezakia duko zuenean, asko zobeto gestionatzen da rezakia.
Eta igandean junbia da bandia ikustera, hori hasteko. Ai, Nando, Nekane. Es que, claro, bai, hori arrazeuko, baina itxesan beruak eme bai. Bai, Ea, berua hori, pasa- zuk berua badakizu. pasau dugu. Ezta, Bai, bai. Baina ondo, eta zuena zen moduz? Ondo? Ondo? Txukun. Atzo formal, ni bera ez, baina ni formal. Bai. Mentira. Gizurra. Bueno, neri bialdu doze, jakin, ezin dalako hemen proiektau, baina ostiraleko argazki bat andona horko maixan, Antzerkisa itxen, bai, gizurtzuan, literalmente hola. Antzerkisa itxen euan. Eta, bueno, pixkatxo bat ingo dugu berba zinean inguruan, Vale. korto lehiaketan inguruan, ze, gero korto lehiaketa dato. Bai. Parte hartzen duzue. Nundik dator zure zine saletasun hori? Jo, egiz esan ez dakit, nik uste txikitatik zen ere gurasoak eta bezdi oso zinefiluak edo, baina, bueno, zinitzela pelikulak ikusten eta hortik, historia gustatzen jat. Eta hortik hasi zala, baina ez dut uste izan dana gurasuak pasautako zerbait, osan niri bakarrik urten jaten gauza bat. Azu peliren bat edo teleseiren bat esatezula dan ere favoritu hau negaitxik da negaitxik. Dauzket asko, baina azkenen urteetan esate dutena, Almodóvarren Dolor y Gloria pelikula, ustegat pilo bat. Bueno, Almodóvar ustegat Osea, pilo bat, Almodóvar ez da- da igarri, ez da. Ez da igarri. Gustau jatela. Eta, bai, bere Dolor y Gloria pelikulia guztegat zela biluzten dan bera, zuzendari moduan, bere bizitean inguruko Bai. ez da biopik bat, baina Bai, la pija y la kinkin beho izan zeba. Bai, eta pilo gustatzen pelikula hori, eta aukeri haukotinean ikusten dut. Hori izango zen igual. Zu ikusteza izaten una txika Almodóvar. Ke, ba, eske nire ez gauzatzen kamara aurrean agertzen. Osea, Eta zu nago zara gaur hemen, atzian. baina eske Mentira. berez nire uste gat atzian egotia. Orduan gehiago igual, berak lanian igual bai, baina urrian txika Almodóvarrez. Baina berak lan itxe izan bida super... Izan bida da. Izan bida zorrotza. Bai, eta Bai. bere- Osea, Agobiada biba. nire uste egongo nitzala holan. Ni be bai. Aber zozek Ni be bai. aizkitzen duten, nime batxar. Bai, ni be bai. Eske Baina, nire zaiatu. bai, bez. Txika. Bueno, Gainera, la pija hilakinkin kontau zeban, isa bota zebala makinita. Zebati jarri zotzela botoxa itxeko ez dakiz zer, eta gero zeukala espresinoik, Bai. eta esan zain, entero zala gero bera berandu haut, ez dela jungo zala, eta botoxa jarri zotzen danei, botengo zebela. Ose que... Bai, Fuerte. fuerte. Oso zorrotza dela. Qué nik uste fuerte. dut, bueno. zu zorrotza za, zezuk laburmetrai bat zuzendu zinuan... Bueno, bai, universidadian. Bueno, grado amaierako lana, baina... Bueno, hori izan zen, hori ginoan dokumental bat. Bale. Davidekin. Gero zuzendu zinuan... Bai. Eta zuzendarixe esan zinan, Bai. izan zen esperientzia hori. Gisa da hor, karo, bakoitzaken beginoan unixan lan bat, gidoi bat, eta gero erokak aukeratzen zeben, gidoi batzuk, ja, laburmetzaia itxeko. Eta orduan aukeratu zen banderia, eta orduan, zuzendari moduan egon itzen. Eta gisa da dago? super ondo. Ez dakit YouTubeen dagoen. Nik uste, ez dakit, Baldoz oindara Diego. urte asko izan zen ja. Nik uste ikusita daukatela, Ba, nik ez, así que... Gainera gero zure bat zinetan Donostian estrenau ginoan be bai. Eta, Qué fuerte. zela da? Bai. Are txabaletako... Zineman egon zan Ue zineman egon zan be bai. Eta oso esperientzia politxe oso gustatzen jate, bai, zuzendari moduan eta bai. Ez duten gehiago, gero indot kortu lehiaketako kortuak kuadriakoekin batera. Korto lehiaketan izan za zuzendari, Aktora, aktore, dana. Editore... Eta zenbat txari irabazi dituzue? Jo, eske, kuadrian galeture banatzu eta ez dakigu... A ber, hau programa bada, Ez dakit. seguro, A ber. seguro, gero nolako dakizuela, a ber nundari. Nik esagonean lau bost bat irabazi dozuela. Bai, baina batzutan publikoko sarixa, bestatzen Bai. emaikiden sarixa, ez dakit. A ber, Zuekizu ezein... aurkezten zinaten bakoitzean zozei irabazte Aurkeztu zinuaten. ditugu bost korto, ez? Bost, txapa Bai, palabra. Txapa palabra, Hori honenan ere ustez, edo bestela bideoklipan remeika. bideoklipa izan azkena, gero aurkeztu guinoan beste bat COVID-etik hueltako juergak zela izango ziek. Bai. Hortaz ez nahiz akordatzen. Honi guztot, eta gero Beste ja bat beste... zinatela aurkeztu bihar, baina azkenean aurkeztu Ez que azkenen zinatela. kortuak izan dira bizkatola, eta gero beste xaxau sekuestratzen Bai, genuela. hori superona zan be, bai. Bueno, bai. Bai, Ez da izan honena, baina... oso ona zan. Ez da, egisa zen, superondo pasatzen genuen, bueltauko gara esaten dutze, ez da gauza bat ez doa jaguna gustatzen Ja. itxia. Ez zuek aldizu, zuek kortuakin berdin da. Egisa da, bai, egisa da. Bai, eta Gomendatzen gainera- dut, ze gero ematen dago hemen lotzia ikustia, baina prozesu Bai. oso politxa da, eta juntatzia laguna, pentsatzia, grabatzia. Ikusten baldin mozue manso galdetu jozue, aurreko urtean zelako lotzia paso zean. hemen Hombre, Pakita Sala zena, egisa da, baina eske dainona bideo hori. Ez que da oso ona. Oso ona da. Bai. Ez que, bueno. ez que, adibidez oin, referentziena, badare olako telesai edo pelikula batzuk pila de referentzia dauzkienak, osea, Bai. tipo la que se avecina es zela dau bestia. Aquí no hay quien viva. No hay quien viva. Solo de referencias, es que Bai. lo más. Zuk badaukazu bolako bat, esatezula neotin honen inguruko pelikularen bat, korto bat, dokumentalen bat.
Ez daukat oin, egisa da, daukatela grabatuta, nire ama inotzan ondala 2019an elkarrezketat bi ordutakoa, Ostia. eta nago rekopilatzen, irudixak, argazkixak, eta hauket elkarrezketa hori, gustoko jatela igual, egunen baten nola dokumental bat itxo horren inguruan. Ke guai. Bai, oso politxa. Gainera, gordeta ukitzia hori, eta bera, zeia bera ja sartxoa da, eta... Nik daukat proposamen bat. A ber. Jak ez daukozun, aldozuin xaxaun inguruko dokumental bat. Bai, zuekin batera gainera, no? Claro. Zuekin be bai. Karo, bai. Zube horri biltzeza. Izango zen lo más. Edo bestela Andrean bizitzan inguruko Bai, dokumental bat txau, galdu link, guen. Da super egocentriko. Un biopic, zuria. No, que hortarako daukazu. Zenbat ordutakoa izan beharko zen? Ba, Andrea. dau bost, gutxi gora bera. Drama dana kontatzeko, ez? Ego geixau. Jaixetan Vale. eukido zuia dramaik edo zen. Bai. Bai, kontatzeko moduan hemen. Ordu erdiro. Honekin drama bat da Gero, ordu erdiro. rekord. Ez. Que exagerada eres. Broma da. Ba, Gero, guztia batera. bai. Zure lagunak, podcastekuak, beste galdera bat bi aldu dozku, Ez que, claro, ja esan ginoan behin, erekin Es que kontaktuan benetan, jartzen vale, gara, ya, gainera erekin Maranta kontaktuan Txurmin, jartzen dielo los gara, cabrones. hay que sacar O sea, contenido, orduan. Adi egon. Hartu biozu erabakixa, aber zen aixeu dozun, konbentu batera jutia, los domingos bi grabatzera, edo Hogwartsera Harry Potterrekin. Hogwartsera Harry Potterrekin. Ai, me sin duda. encantaría A ver, Hogwartsera es que jutia. Bestia, bueno, Bien izaldia. pixkata A eskergarritza, ber, ez? Da monjak ez Hogwartsen gara. beti gertatzen dira gauzak, eta gainera Harry Potterrekin eta honekin. Osa, gu Bai. konbentu baten zeingo ginuan. Lapurtu. Lapurtu? Nik lapurtu monean. Zuek, zein kontzinu baten. Konbentu baten ez? Que ni konbentura jongo nintzen, Bueno, no hacer nada. Neri jogo Ez que ez dut zambiar. Aia, Isildu behar nahi. da, gano poner. Zebe. Que lagarta. Baina, Zein- konbentu baten zein gozinuan, Bastakit, aspektu, bergarakoak itxen dutena. Bueno, es que justo Argazela bergarako ora lapurtu. jute pasa ondo, ze, claro, o sea, Ba, tezeke zuek bat kanpora, izan, eta... egingo neban, Eta kriston eraikina dauke. Baina, esan beharra dago, ostiral zapatuko gau pasera argazkixan, bizita batin jeula. Ah, bai. Bergarako monjei. Ah, bai. Hombre, Eta, claro, urten ziren. esnatzeko, txarangiak injunginan ara. Karo, gero gaztetxea mukatzen da. Eta gero gaztetxera. Claro. Ni ez nintzen heldu behitu, estrela irizitzen du txarra. Ai. Oso ondo. nik ingo neban, jun erostera nun baitxera eta esan que Dios te lo pague. Ala, venga, Ah, ja. la puritana. Esaten da esan zebela hori, ez? Es que Hori da, komentatzen dana. Komentatzen da bergarako Bate mokako bate daki. Hori itxen duten? Ez dakigu. Baina hori da komentatzen dana. Ez dakit. Ez da. Baina dauken terraza horretan, kriston Terrazia, rabia eta monta daukat balda. bat horratziak. Hombre, horran Kristone. dozu beste txosna batzuk montau. Bai. Grixan dako izatea eraikin hori adibidez. Bueno, badaukugu beste galdera bat be bai. A ver, super espero para nada. Hau, Jonas Brothers. bai. A ver. Zure nerabezaroko Jonas Brothers gustokuena eta gaur egungoa, aber berdina dian. Horrek zian, hiru Bai, nahi. eskin izan nintzen, Kamprokekoak. bazatek fan, Bai. Benetan, bi junitzen Madrilera kontzertu ikustera, Kale. Ikera, Bilbora, benetan, Bai. bai. Joe Jonas gustatzen jaten. Joe, Joe. Hori zein da? Joe Bueno, da Jonas, igual. erdikua. Bueno, dien lauan, El nahi berez. bajito. Ez, bestia. Bilizana, Rizuak Tronesek, zeukanak. Sophie zela da, Sophie Turner edo da. Juego Ah, vale. horrekin ibilizana, ez dakizu zen da. hori da gaztetan gustatzen jatzuna. Bai. Gaur egun, Ez que gaur egun be bai, esango nean Osa, ez bera. duzu aldatzen. A ber, kontxe bertan ja ez dituten zutzen, ez dut ikusten, oza, ez dut jarraitzen, baina jarraitzen da be horrek abesten. Bai, oin jiran da ere, bai. Ah, bai? Noiz hemen TikToken da ustetzen jat, baina nire naiz... Ando, Qué fuerte. zu izan zaolako gauzen fana. Ez. Es que te pega tampoco. Ni Ja, super... eta ni be bai, nahi Ni que super Hannah fan gauza Montana, danena. Hannah Ja. Montana. Ikusten dut serie bat eta ikustu behin da berrez, ikusten, oza, Nik ez. ja, ese be. Bai, dago telesail bat, El Internado. Ah, bai. Eta la superfana. El Internado, El oza, Internado, bai. mitko El Nomo. Bai, baina hor gero ya naztu nizien pixkat, ez zizien nazi Nintzen Hor, bai, de repente sartu zan hor todo el Los rollo. Serrano, es que sube gaztia guasa, orduan igual horre... Ai, guapa. Los Gracias Serrano... por la parte que me toca. Gero etorri zan El Barco. Eta ja Ah, hor, ya nik ez neban ikusi. Horrek ez dakit izan exiko zan una episodio. fumada hori. Bueno, aldo. Baina el internado be bai bukaera. El Internado de bai, hombre. Bueno, Bai, bai. hasieratik zan, ja. Bai, bueno, bai. Baina bai. hasieran zentzu gehiago zeukan, gero ja... Bai, gero ja, bai. bihurtu za- Bai. Eta, Ando, gaur ikuste dut oso in, oso? In. Es que nik ez daukat bixamonia eta zu bai. Es que, claro, Dago benera eskaletiak inor, es que nik gidoia, indotau, es que nik oso indotau ondo. berak ez. Oin. Berak. Oin podcast superkulto bat eta jantzixa itxen dozula, zure beste bikidien zein ezaugarri eukiko zinuan zuk.
Imanolena dala tipo bat ez daukana lotzia, eta batzutan ondo dago, eta orduan alde hortan, lanian adibidez, aspaldian berakilan, eta juta gine zinemalira lanera, eta berdin jakon sartzen gine Maria Kristinara barrura beste, eta orduan alde hori bai, eta txominena dala oso komunikatzaile ona, bai. Ja. Eta itxita berra superrondo, eta gustatzen bai. Eta, bueno, oso lagun hona diela bixabe, bai, Ematen dago podcastean batzutan. Egitxa da oso ondo konpontzen gala. Ematen dago podcastean ez, baina, bueno, beti gare pikatze bat abestiai, baina oso ondo. A ber, guri berreina gertatu. Claro, si gero denbora uste ematen ez edite. Bai, eta Oier, ez daken nun dago, Bai. bueno. Que diseño Bai. Por cierto, Oier elortza dala gure podcasteko karetan hauza, Ah, bai. Batzuk galdetzen zen, zein da horietan, Oier. Ez da ia. Ez da ia. Ah, bale. Eta, bueno, galdera pozoitxua galdetuko zugu zuri be bai. Ah, bale. Arraten berdina. Hemen dago. Aber noiz baitz, entzun dozu lehen, ez? Bai, entzun dut. Noiz Vale, baitz zezan. Aber jaixetan noiz baitz, leku publiko baten zozer... Bueno, Bueno, A ber, zuek, ezin nahi izan, gu izatea... dano moduan, klaro baiet, bai, ez dut kontau konbenzer, ez da? ez. Bai, ez da. Zue, bai. Bai, Helburua da ondo esan dut. pasatzia. Hori da, jaixetan Eta pasatzea, disfrutatzea. hori da, Beti datzasko errespetuakin. itxia, hori da, oso ondo. Ba, aplikate el cuento, porque behitu zela itxo ez da berba batzutan, guapa. Oie, Ha. eta zu neri, Nik super ondo. Nik beti amen. gizurra. Amen. Bueno, nik aprobetxau nahi dut arte bat, aipatzeko Peru, dala gure teknikoa normalian, eta ez Bai. dagoela hemen, eta euskogula, pues, Luken eta Toño, bai dila nekan lankideak, eta hasik eskerrik asko. Salobero bat, Oso ondo. erei. Eta uinakeko teknikoei be bai. Bai, klaro. Eta bueno, normalian podcasta bukatzen dugu azkenengo atalakin, azken atatxera, orduan Honengo naiz. zurekin bukatuko dugu. Helburua zan gu bukatzea, baina zan, ja, que te pones a hablar, ba, zurekin Bueno, Juaneike bukatuko bai, dugu. Ez. Nahikoa Nikane ito geratuko da, ez da? Ba, Nahikoa ito, ja, bene. Bai. Azkena eta etxera. Normalian, itzen ditugu galdera batzuk, tipo Osea, Broncano, bai, hori vale? zaten. Bai. Eta, ordan, lehenengo galderia da, zein da zure agendan daukozun pertsona famatuen edo ezagunenan telefonua? Laster Almodóvar. Oin de repente Almodóvar. Ostras, ba, eske ez dakit esaten noin, baina oin gabizela sonak Bai. garatzen eta hor artista askokin egon gaberretan, Euskal Herriko artista isa guztixe ditxu jau etortzeko. Orduan, bueno, behitu azkenengo haula ziarte esangot. Vale. Azkenengo aztenetan egon gala berakin berbetan. Super ondo. Bueno, nik uste dut bera. Eta zuk, ando? Nik uste dut zan ebala, ez? Guk erantzun ditugu galde. Bai, nik erantzunean hori, esanean be bai, bengo edo lantzala musikariren bat hemen egon dana. Bai, Edo kiliki atzo gonzana. Bai. Eso da. Ba, oso. Vale. ondo. Eta urrengo galderia da. Zenbat diru gaitxik jarriko zinen biluzik leku publiko baten. Imaginau, hemen, txoazen erdixan biluzik. Ez ginen gupagauko, baina zenbat diru gaitxik. Milioi bat minimo. Vale. Nik uste dut. Osa, preste gongo zinan. Seguramente igual bai. Ez que, osea, guri esaten, igual ez naiz jungo podcastera, ez que kriston lotzia, eta gero, le da igual. A ber, ba, milioi bat euro gaitxik, olatxe bat eroseneik, ja bakizue, osea, da, ondo. Bai. Bueno, Bai, xa soluzionatu. Gutxi aukime bai, baina, bueno. igual gu beste gauza dauko zuretzat. Zer? Milioi bat baino gehiago? Ez, vale. gauza bat. Niretzat ez daukat. Eta azkenengoa da, zer aixau dozu, zure WhatsAppeko elkarrizketa dana publikoki erakustia, edo zure bizitzako momentu lotzagarri baten telesail bat itxia? Berdengo jaten bai bat eta bai bestia. Bai. Bai, erakutziko. Ni filtratzen da nire WhatsAppa, Bai, imuero. ba, nire A ber, baina ze dauko zu Ez WhatsAppian. daukat ez bezola. Eta hori ez dutela burratzen konbertsazioak, daukat hor, espaldikuak eta, keba, berdengo jaten. Ba. Neri berdin dozta, bebai. Eta bestia bebai lotziana, ba, bueno, ba, gertau bajatzu oso zer lotzia matatzuna, ba, ze bez. Eta itxen baldin bada telesail bat, Betzat komedia. zela deitzuko zan? Ez dakit esaten. Zaila da, izena... Ez que zaila da, Ez que izen bat, ez dakit ontxe bertan. Los lunes, en vez de los domingos, Los lunes, hori da. En plan, astelena nekanekin izan. lanera. Bueno, Ja, justo biharkua adibidez astelenon bada. Ez da astelen. karo. Jaixetako astelen bat. Astelenak eta astelenak dare. Aste arteak okerra badia astelena bai. Bai, total, arrazoi Osea, que guztia igual daukazu. astearteak. Arrazoi guztia. Ba, bueno, bukatzeko lahakotzugu, olako
tartetxo bat nahi bat Promozioa duzu itzeko. promozionatzeko zure burua, edo zure Bai, podcasta, zure lana, nahi dozuna. Ez, edo zure kuadrilla, Zue adi spoilerra entzuti, azinean inguruan itxen du berro, bai, orduan, bueno, da bastante mamarratxeo, zuek ez dakit entzun duzue. A ber, baina zure baina Bai, Bai, entzun sí. dugu. Entzun dugu. Eruaten dugu, hilabetean behin itxen du, bai, ez dugu itxen astero oso bezala, dala, eta kostatzen jau entxen batzia, bai, baina, bueno, egu zuen zutia, ba... Daukazue goiena.eus Hori da. eta YouTubeen. Hori da. Bai, bai, hori da. Eta bueno, aipatzia be bai, bihar baltsa gaitxiera. Bihar 11 dago baltsa gaitxiera. Eta egongo ga Andoni eta Bixok zuzenian erreportari lanak eitzen, orduan berandu irtetzen bazate kalera. Zubi batetik bestera balin bazatozte, balzate egon ikusten gure zuzenekoa. Eta erantzun galdera, zuek, importante. 11 hasten da autobus geltokixan, eta dana ondo baldin badoia, ze, klaro, ez dakit entera usan, baina iraden beruakin urgabe geratu da bueno, repia. claro, orduan, ja. Bihar komerixak egongo dira. Ja, seguramente, Nik bai. ustot tarte batzuk, apulso Peligrosoa pixkan, bai, Bai, kontuz. Eta bueno, Ze gero jendia goten dana bai, maratoiekin eta ez dakit, Orduan, por si acaso, aprobetxatzen Bai. dut, Kaskoak. beste promozio bat eitzeko, ontxe kordo lehiaketia dago, baina ez dozue afaldu, jardune Euskera Elkartiak indau paella, berdurena, barazkixena da, mundu guztian. algaztau inda ja, Ez, izan dozta bisetzeko. Así que, jun eta konsumidu meze, eta, ez dakit, segeixo. Bai, nik ustot eskerrak ematia danoi, ona urbildu zatenei gaur Guri entzutera, asko zutera ikustera, kanei, nekanei, arratei bebai, Claro. eskerrak ematia, Xaxauri. eta Goienai, Uinakei. minutu gutxitan hasiko da dia eta laurden, orduan, laizter hasiko da korto lehiaketia, eta Era eskerrik asko zuek jarraitu entzuten sartadia. bai, datorren astian beste bi gonbidatu eukiko ditugu. Ai, ez nintzen akordatzen biziela. Datorren astian beste bi gonbidatu. Zentzu die. Hori esan duzu esan. Spoilerri guk ez dugu itxen. Komunikatzaileak diela aldogo esan. Eta arrate baldin bazare hemen digero, pasau momentu bat, Argazki bat garatzeko. bixen artian, urrengo bi gonbidatuei idazteko galderia. Oso ondo. Eskerrik asko da noi eta Eskerrik asko. urrengo astian ikusiko ga. Agur! Sartadia.